Netflixek dauka bi modu lan egiteko. Alde batetik da ekoizpen propioa, edo bestela beste ekoizpen batzu egiten ditu, hartzen ditu 10 urtez ustiatzeko edo zabaltzeko. Hori da gurekin negoziatu duen lizentzia. Lizentzia baten bidez, daukatela ez. Eta hori mundu guztia joaten da, Netflixen gara. Saiatzeko, berak induen pelikula hor egoten. Badakielako, gainera gaur egun, zinemetan oso zaila dela, lehen aipatu dudan gauzengatik, hemen inguruan. Ez? Nik arazoa ditut Irunen, mendibilen arazoa ditut nire pelikula sartzeko. Daukatelako beti kartela berdina. Oraindikan ez dago asegurututa nire pelikula Irunen egongo denik. Irun berezia da. Baina Euskal Herrian ere toki askotan hori gertatuko da. Horren imagina ezazu beste nazioartean dauden beste zenbait herrietan noni askotan mugitu izan naizen. Ni posible dut esan herrialde askotan egon naizela jotzen, beti daukadan nire publikoa. Horrein jasotzen dudanean estadistika, Spotify, non entzuten nire musika, da gator 100 herrialde eta kontinente guztietan. Baki zenbat jende entzuten nire musika Spotify. Beste gauza bada, beste plataformen bidez edo ezagutu duen nire musika. Hor daukate estadistika. Horren, ez baldin bada aukerarik horako zinemetara joateko, askotan joaten naiz nazioarteko festivaletan presentzia izaten duelako pelikula, horreko pelikulak parte hartu zuen 50 nazioarteko festivaletan, eta honekin, imaginatzen dut berdintxu edo gehiago. Nola dauka aukera jendeak ikusteko pelikula? Plataforma hauen bidez, Netflixek aukera hori eman digu.